Ez zaitunik uztartu gurdia erabili eta soroan lurra goldatzeko. Eta bai bakarrik esteko zure lepo gogorra. Honela geldika akuiluaren bidez ezi zuen, eta gero uztarria erakutzita betegabe erori oizen irizkotsua burua bakurtzera. Ipuin honek esan nahi du, gaztetatik uztartu eta ezi behar direla umeak, lepo biguna daukaten artean. Ekearri behar direla honez eta gaitzez esanak egitera. Gurasoei lotza gordetzera, etxera begiratzea. Hau ez egiteagaitik mugonez eta gaztetxotan lepoa gogortzen dela eta gerora ezin ekarri direla eskura. Gogortzen direla gurasoen kontra, irteten direla lotzabaldukoak, bizitza txarrekoak eta atzekabe asko emateko. Hau ezagutu zuen, baina berandu, lehen aipatu dugun aitak. Daramana gaztetatik uztarria, izango da ume ondo hasia. Gelditzen bazaio idun gogorra, berandu etorriko da zigorra.